Bueno, azkaren guzti hori, azkeneko momentuko arazo teknikoak sorbita guztian, gorko ekitaldiari hasiera emango zau. Bueno, danok dakizuen ez, obeintzat, aurtengo urtean, Sorraluzeko errixiak, 175 urte betetzen ditu. 1743 garren urtekoa da Sorraluzeko udalerrixa. Orduan aurten, konkretuki urrian 15an kumplitzen ditu 175 urte. Beraz, urte betetze egunaia pasauta dakau. Hori da bata, Sorraluzeko udalak zenbait ekintza antolatzeko asmotan, pizkat urte urren hori ba, ospatzekotan, ba, urte bukaren arte ekintza desberdinak burutuko duz. Baina gaurko egunean, nahi duna izan da, eta hemen Javier Elorza Maiztegi, herriko historia gilea, eta oin arte mintzat Sorraluzeko udaletxeko langilea bebai, zer eta ja jubilokako, ba bueno, gaurkoan, Sorraluzeko hiribildua 15. mendean zelakua zan, honen berri emongo da. Ikusten dozuenez, egin da dena da, eta berak hobeto azalduko da, ba, dokumento historikoetan oinarritzuta, Sorraluzeko hiribildua 15. mendean zertan datzan, ba, dokumentuetatik mapa hortara plasma hor da. Nik pertsonalki niretako behintzat benetan altxor bat da, ohore bat da gaurkoan hemen Javier Elorza gurekin izatia, zeren eta berak udalerrixa ondo baino hobeto ezagutzen dau, orduan gaurkoan berari emango txatitza eta mesedez. Edo zein zelantza galdera, gaur da momentua eta aukera eukiko zuen. Ez dakat dudarikan, jamek jakingo deitxuala erantzuten. Gaurko eguna, ba, esaten da moduan, ez ginuan, hainbesteko jente torreko sanik, espero, Formato txikiko itzaldi bat da, postekua da, gaur hola ikustia pleno aretoan, Eta besterik gabe, ba, Javier Elorzari, itzen mongo txak, gaurko 15. mendeko Sorraluzeko hiribilduan berri emoteko. Hori bai, behin itzaldisa amaitxu ostian, etorri zareten guzti hori, opari moduan, mapian kopixa bat emongo txuen. Eta gero, danon gozagarrirako ba, pintxo batzuk aukere guk dastatzeko. Besterik gabe, Javier, zurea da bintza. Aurera, mesedez. Arratzaldeon, jatorri, lehenik eta behin, nahi nuke aipatzea zein den mapa plan horren egilea. Dala Sabin Etxani, uste dut dana esagutzen duzuela, anatzilean da. Bea hemen Sorraluzen medikua da hainbat urteetan egon dagoa, ibilitakoa. Eta ikusten duzue moduan, ba, artista badala. Halako planua, ba, egiteko, ba, ez da erresa, gure herriko planua, hain herri estua eta hain luzia ba, egitea, eta, bueno, hori. Pero, kolorietan, ba, nire arredak inditu, eta, bueno, bila, bila lanakin, ba, hori urten. Bueno, hasi horretik, komentatzen, hasi horretik lan hori asaltzen dian topogimia eta lehen nuke hiru azalpen ematea. Lehena da, Sorraluze izenarena, toponimoa. Irigutunean, emotxotean, arri honi, Plazentzia. Plazentzia, dator, latinetik, plazea, erderaz, para que plazka, una Plazentzia, dala ez. Baina, egisa da, Sorraluze beti mantendu da da. A ber, provintzia hau, eratu zanian, edo sortu zanian, eta gisa, ba, oindala, ba, mila idoneon, eta laro eta masazpizia. San Salvador, Elisako, Koduko, antxe egin zelatzen, ba, eraketa, provintziarena. Lope Ibañez Beiraziri bate juntzan, Plazentzia de Sorraluze ordezkari moduan. Lope Ibañez Beiraziri eibarkoa zan, bere ordezkaritza zan eibarkoa, Villanueva de San Andrés, eta Plazentzia Sorraluze. Orduan, atzetan, provintzia eratu zanian,
jartzen dugu Plazentzia de Soraluz, ez bakarrikan Plazentzia. Bueno, gero, eta matearen sasoia edo gara ira etorriz, badao, bueno, nik etaratu dut, txantzileria, bai hori den, dokumentu bat, dala 1486. Dokumentu horretan da, pleitu bat, hemengo bat, beste Elgoi barko batekin, eta pleitu horretan jartzen dago, plaentxitarra. Juan García de Igarza, vecino de la villa de Soraluz. Orduan, gara horretan be, mantendu ditxe esan, namori, Soraluz. Bueno, hori alaxe. Bigarrena. Biztanleria. Biztanleria eta biztanleak. Sasoi horretan, 15. mendean erdialdera, jakitzeko zenbat biztanle zegoen hemen, Euskal Bidako neko fidagarri zaila. Bat da, fogeak. 1450 egin zan batzar orokorrean Elgoi barren, jarri zituzen herri bakoitzari behar zituen ez, euki behar zituen fogera. Zer zidan fogera? Pasan unitate fiskal batzu gero provintziko gastuak banatzeko. Bueno, fogera bakoitzeko gutxi gora bera zen badan, ba, 21 persona. Orduan, Soraluz ere, ba, jarri zuten, 26 fogera. 26 fogera, bider 21 dira, 8. Orduan, hor garritzen. Baina gero, zinbankan, horretu gendu beste agili bat, 1482 zala. Eta dokumentu horretan, garbi jartzen dago, alzitzen. Que todos los vecinos y moradores de la villa de Plazentzia y su tierra y jurisdicción son hasta en 800 personas. Juan, bueno, hasta dudar, Sasoi horretan, Garai horretan, Mende horretan, Amagosgarrenia, Baterrixan, Sortzia. Bueno, hirugarren azalpena da etxiaren banaketa, edo eraikinen banaketa, populazioaren banaketa. Planuan ikusten da bezala, Arresi barruan zeuden 42 etxe. Errabaletan, errabala hasian, ba, Bartegieta, Gaurlatxetu bade bai, eta errabako errekaldean dena bade bai, errabaletan, 21. Orduan, kalkulua da etxeko erdiaruan, saso horretan, etxe bakoitzeko 5 pertsona. Hori errikua. Orduan, 76 baldin da zaude, bider 5, badira 380 pertsona. Barruan zaudela, barreuan, Arresi barruan, eta baitare arrabalera. Gero, zeuden 56 baserri. Oin, gehatzen dira, erdi garokua, eta 50, hortxe bueltan. Beste 6, ba, desagertuta daure, eta inok ez du desagertzen, aspaldi desagertu zirenak, baina erdi garoan, 15. mendian zeuden. Adibidez, Urtiaga, Erreintzara, Azkitaba, Igarazarra, ja, Arrixen ez da ezagutzen, aspaldi erren ziren lako, eta gero lako, eta kitu, Orduan, baserrien ratioa erdialoan izaten da 7,5 pertsona baserriko. Errikua baina, eta erdi geixo. Zerretik da, baserrian, familiak, bizizian, aitzak eta bestia eta kalian, normalian, esan gertatzen da. Bueno, orduan, kontutuan izan ikorri,
berroeta amasei, ba, bider zazpi koma bos, ba, dira, laureun eta hogei. Orduan, badator, ba, laureun eta hogei, gehi irureun eta laureun eta ma, dira, sortzeun pasona. Bueno, ondizien, indiarreko azalpenak, ez, ardiakoa. Oin, sartuko gara planoa egin. Planoa, ba, gauza asko aldatu da. Azteko, alen ezkerrian, Iruzagarreta, hor zauen etxe bat Iruzagarreta, gaur egun, txorren jua da. Hori izan. Zantara gali. Bai, eta hor zauen, beste du, azken asan armendikua eta auzo bat, itxe zauen, baina aparte herritikan. Zeran eta, arrezia ikusten dozuen, nundik handoean. Hori, aparte dago, torre hori grisakin, hori da, ba, argaratean ikua, edo, hortxe, hori. Eta hori zauan, kanpo. Eta altamineko etxina, zan arretxea. Eta hortikan zauen ja, atia, portala. Eta zan kalego ego, kalego ego, portala. Bueno, gero, atu zau, zauen, ba, horren etxian, ba, bini, iru, lau, bau, zei. Eta, etortze zian, onaino. Hau da, etxe hau da, iru garrena da ona. Hau lehen zan bergaretxea. Gero, zauen beste bi, espila etxera. Eta, alinea zinua da, abalen etxian, gora, alde bat egua, eta bos metrora gutxi gora bera, zein kana, gutxi gora bera, Zaten lezaten, ailegatze ziren horre ditxi. Horre arekitan, zubizia da, bueno, portala, eta zubizia da pasatzeko gure, izan, egitxe zan, barru duz, hortikan. Baina, plaza barri zen, txapan. Plaza barri zen, dan okupo dut azauan. Eta hor, ikusten da, alinea zinonek, dana etxez, horra. Gero, ez dugu zaba, etxaburueta. Etxaburueta, esan gaur ikusten dugu bezalako ba. Haber, osoan ibarra mekua, gala, urrestarazukua, hori behar, marrixea da, baina hori izan zen lehengo erdialoko alinea zinua zeukana. Beste guztiak alinea zinio horretan zauden. Danak, ze pasau zen? Amazortzikarren mendean, batzugu erre, eta gero, egin zerenean, erregetxe eta hori danak, atzera puntzaren. Ze pasatzen da, reitze horretzekin? Asko, azkena, edo, laua, atzian dauke, lehengo arrezia hartuta. Ta, lehen esan da, lehen zan, ba, arrezia eta etxien arteko barbatana esaten den pasu bat, eta asko zaurrera. Horrekin, ba, horren etxian, bat eziran, ba, obeneko aldapa horretara, ba, arlinia auta bezala, ez oin ikusten den bezala. Herriko plaza, zein zan, ba, zelulako aldapa zagoela, elizatikan, zela eta eliza egin zen atzek aldera, mendialdera, desmundi egiten. Baina sasoi horretako eliza oso notza zen, txikisa, baina egisa da aurreko aldia dela amauzgarren mendekua eta hor zauela aurreko aldia. Zer gertatzen da, oin, eliza daixea, egin zerenia, nahin beste eskilarekin, nahin beste plataforma, beste modu bat eta ikusten dela. Baina lehen zen, plaza hortik bera. Zaten ditzen hori, zareko plaza, ez da jari? Bai, hori da. Bueno, gero da gau, gau bat zaldera. Bueno, hor errekatxo bat zaldera. Tapauta dagona eta egin zanian amazortzik garen mendean etxe horre etxe. Eta egin zeren errekatxo horrek tapau eta oin horbe ikusten da karka bat. Karka bat hor da, barrutekan, baina hori librian zain. Eta hori errekatxua, zan errekatxua eta da errekatxua.
baina horri paratzerako euri asko egiten da denean, goitikan errekatsua jartzen da, bueno, da badakizu. Horre, ez, beko betxietan bete inundauta, eta nizera dutakin. Aurrekatsu da, horren dian, txoko azpizan urtetzen da. Hori da. Baina hori hori aldatuta gau, egin zebenian kartaba eta egun zeben aduzago, gero, baina. Eta gero, hortikan urten da, kalekoen go, portaletik, ataretik, bueno, kalekoen go, atargia, zauan, oin botikako etxia, hortxe zan. Beste etxien dira barrixan, horre txonga ezer. Zigan, hortuan, arregi, goiku bena, edo beste arregi torreku bena. Zian dana, hortuan, beste ikes, eta basua. Hortikan, artesan, gabolatzera. Gabolatzen, bi etxezo. Bat, gabolatzetua, izena. Eta dokumentuetan, gainera, jartzen dut, latxa, ondia, galduta da, baina da erreta, o beti erretia, erretia, eta alako gauzekin. Baina, badaren dokumentua amasei garren mendeku bat direla. El arroyo de la Peña, gabolaz. Hori gara, gaubea, bande gaubea, debajo de la Peña. Hor da hor. Zepartzen da, zein ikan egizte dut sartu, ba, oso etxe gutxi horrelako, eta geratzi zan planua, ba, oso zekin, ez dela horretzauan sartzen. Bueno, oin pasoko gara beste kaldera. Beste kaldera, Elena da Atxuriko etxia. Atxuri, ba, Atxuri hor aintzazan, Txurixa eta horretik Atxuri. Gaur egunean da etxe txiki bat Elena zarrena bodegan aurrekoa da horna. Elena. Hori. Bueno, hortik aurrela Atxuri Atxuki txiak, zaukan, portuan, baratzen. Eta errebal oin, lehena, mutxaztegi izan dako txiak eta hori da nazan baratzen. Hori hori dala dekora goitxe, lehenko gurean, lehenako gauza, da nazian portuan. Eta aieratzen zen horra, dala gaur egun, ba, errebal amarra uste dut dala erregetxe zara. Arregetxe zara, horra urrian da ona. Amaitzen da, urrengoa, hori da, Uribarrikoa. Uribarri ez zinan egengoa. Etorri zinan, Arrasatetik. Zian estribagoa, baina etorri zian, amagosgarren egea. Zubestu, eta hor, egin zelen, eta etxia. Gero, zauan bestia, ba, alamenean txurruka etxia. Gero, beste etxiaik, hori ere, esan indiara, a ber, basarri zean, zegoen, estedentia, ero, zenek, etortze zana, ez dakit no, txorrokatina, etortze zan herreira, eta jartzen zuten izena, basarrikoa, horregatik, batxe horrete, batxurruka, bestia, oin hau, hospitala, hori zan hospitala, bestia, zubiko etxia, zubixean kontra, eta, beste hauna muetxea, horrelanak, oin bategetan edo kilone izan aduan lekuan, horbe, eta hor zorben zukaixa, zuteko. Baina, normala zan, erriko edo arrezi barruan zaduen etxea, handan adegorrezkoa, han zuteixa, harrakitoa, ez? Horreatik zauden beste kapia, hor, bategieta, hori, hori gala. Gero, azte esan, beste etxe batekin arutxauan aganatu da. Gaur egun arrastu gara da, bat izu, aganeko ditu horritxa, horra indikan da, hor zauan agana etxea. Hori dara ikusti zaldeuta da, dana etxe barrixea dian, eta barrixea bestien apanarei zelgua, bezelakua dira amazortik garen mendekua. Lehen bat zegoelan, baina baita barrixea den, saso horrekin konparatuta, ez zala lingo lehenua. Gero azkena, iturri daltzana, hori izan, malmal neroneko
etxia, bueno, godo izan zauena, San Casa de Cristóbal López de Aguirre, baina erdi garuan hori Tito Vidal jamasa. Eta gero, ba, errotia, igareta, eta presa robustu. Guk oituta dure goin, ba, errotia, eta besterik ez da, baina lehen da nazi dara igara. Horretik handa, igareta, eta bekua han igarate. Horretik handia. Gero, daude, ba, bibiak, ba, bat hor Lertxundineko etxia. Lertxundineko etxia hamasei garengoa da. Orduan, hortetan gora, ernizketara, zorean, herribidea. Hemen, erlaiera, joateko, beste, herribidea. Gero, errebidea, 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 zorean, hortetan, ez autodomuan, eta gero, hemen ebai, joatezan, osintxuga, anegitan, ba, horretik, aurrera, ba, oza, hau, erregin bidea zan, askuiti garko, hori. Hori da, erregin bidea. Ondi hoz, atitxak edatzen dira horretxan, askuiti da soberana. Nondi, ba, hori enkatu. Hori zan, ofiziala. Eta, hor, taktiak, bueno, taktiak. Bakoitzak, zauken bere izena edo batzu ziren iturri hor, bete bide gurutze, ez dakit zer, bidearen zati zen. Eta gero, hor zauan altun. Altun, gaur egun, arraikuatik, bagatzen duen, bide hori, bueno, ja da zela da, no? Eta gana, baina ziren zauana, eta urtesan, arrake burutik, hor, badao kurba unio horretatik ungor. Horri izan, altuneko bidea. Normala zan bezala, eta diaruan etxe bakoitza zaukan bere orduan. Orduan, inguruko, batez be, errezaren inguruan gana ortuz, ba, josita zegoen, ikusten da bezala. Batzen da, han, arregola aldea, ba, han, esan egin erreza, ba, bakizu betarren nua zela dagoen, eta horrena indikan, eskerreko etxiak edo han mendixan kontra durela, han itzatu zen, horretxe be, barrixa, ia, barriz be, ba, barrixa, nahiz taruti irudien urte, gara etxia eta horretek, etxe barrokuari, baina ez sasoi honetatu. Eta hoy está aquí de las la urten bat. Nego zue, ez dakit, batero bateke erderaz bena iba dau pizkan agurten motz bat eitxia, o danak ulertu dozue, zeuek esan, eh? Zeretik edo zu banatzen, adreaz gizan, akoitzak ikusteko. Ez que medika ez da ikusten. Bizarra gizan ez dago zue, edo banatzen dozuen anegi, banatze, bueno, fixen bitxartian batero batek, Javi hemen dagoela aprobetxauta, kaderaren bat, o zerbait argintzia nahi bat dau, ba, eh? Gintia. Hortarako barita? Ez dakik gauza izan gobera. Batik bat, argintzen gobera. Agorat, kaderaren jatorritzea da. Nik erratzen duan, amigoaren ari gure batean horra. Gau az da lehiten zuten horrak. Eta hori latxa, erreka... Baina, zu beste irakorketa bat eman. Beste irakorketa bat eman. Ni ametxetan ez. Dokumentetan. Eta zaudu de la peña. Eta zaudu de la peña. Ah, pibia batera eta zaudu. Bai, bai. Zuan, hor, sarra. A ver, barcato,
Danok daka zuen komisia bat, bater matei falta jako. Batian da kasuela, ba, obetik ziko zue, eta igual, ba, izelen baten, nun ignorakuak, o guneren baten, ako etxeren batenea, galdetzeko asmua bat kasua, aurrera, eh? Izenak, batzu jarri ditugu hor, ez dauan, dana sartei, adibidez, kale barren ekua, hoin abade etxia, hor bi etxe daude, bi, dira, igartze etxea, eta bestia zan iraola etxea, iraola basarreti. Irugarrena, zan loiola etxea. Javi, adibidez, gaur egunean bako mikurkoan nua dauan, hau jauregi hau horren inguruan, zesateko moduan da. Arregi etxea ipintzen daude? Arregi etorra, hori da. Horrela dira, zorze komentatzeko? Ba, a ber, alin dagoen, etxe zaharrena bea. Bea da, Bea da. Osten da, ba, ibai aldetik horre matakana, eta horrek amalo garren mendeko daia. Hombre, egisa da, fatxada hau de, hau, santanakua amalo garren dugu da, baina hau da aurrerakua. Zer hartatzen da etxe hartan? Ez dake konturatu zartan, edo ez, adien edo ez, baina han banko bat da. Banko bat da, eta ikusten dira, bai, hori hako basan, hori izan datia. Plaza zarra behian, zauan. Eta hortik, han, gerora, entzeren hor, obra hori izan. Eta hori ikusten dan, aldameneko, atea handi hori izan, hori barrokoa ia, ez dira sasoikua, gerora, iruretarra egin dago, baina iruretarra bez, iruretar bat hemengua sana zemia eskondu zan haingo batekin, arregia batekin. Edo iruretarra, ba iruretarra zira, ama hundikuak, eta hori dara eta horretik jarri zituzten hor, balanekik bere armarria eta abar, baina hori aurretik esan dalan. Eta sarrera zan, plaza horretikan, gero, hor, bankua etorri zanian, eta hor, banketxeak eta egin zituen, ba, sekulako txaluzan. Orduan, azteko, ba, guin dagoan zarrera hori, eta nara botu, eta baina hori, esan, ba, eta hori da zarrena, zarrena. Eta zarrena izan da, zela, iribildutik tanko gelditzen da, barruan egon biharrian. Zein da razoia? Etxe zarrak eta baserria dira lele, gero are etxen ez egin dira, sortu berrisa, hori amen daria, ez amen bakarri, eguzko osoa, gara osoa gara zu. Baina lehenengo, kanpo kutxia, ez amen, edo baserrisa, edo horre etxe bezalakua, zorrela, ba, leku bat zuen klabia zirela, ba, ibai ondoan, eta ba, Armagintzan,
alako gauzetan eta gainera Amerikako merkatuekin, buah, dirua, ekonomikoak eta ez dira, hasi da, kontraportia eta dana. Baina, hasi zian ez horrek aldea, hasi zian esplanatzen edo lautzen mendi aldea. Eta sekulako lana, hor aitzare bai, azten zanean. Nahiz eta izan Piedemonte esaten dana, eta Piedemonte egoten dira zirrimientu bai. Baina, bai, bai, baina hor gehiatza izan ja, pizkat hartzen da, hor, Piedemonte. Zerrimientu bai, dela etortzen dira, amin eta bai, baina hor gehan aitzare. Eta sekulako lana, horrela lautzeko, ez? Eta lantziaz aparte, hori arrexori udaletxekua, apaitetxekua, elizakua, nundik etaratzen zan, Javi? Nuntzuan kanteria zora luzen? Bueno, hori, hori da kantegaetakua. Kantegaeta zan, oin residenzia da, azkaren. Aldapa, eskarrera. Hor, ikusten, Agua da, eta, bueno, ba, handikan ekartzea, handiko samurra. Hartzen da, hori, dala, basalto bat, oso eskaza ofita. Kandela da. Galduta da, baina hemen herrixan hori izan. Oin, hori lantzeko, edo arlandua egiteko, sorreza, biguna zalako. Ez doka ekoartzita, ez doka kompatibilidad, esaten gara. Orduan, ba, segitu bat, baitearen egin jarrian jotzen, ez, mailuak inero, bitxezeran, akastal. Ez, hartu zehuzen lakarra eta horrek. Hoi, egisa da, ofiten artian, arrisin artian, darek klasia. Eta batzu, batez be parrukuak, kompatibilidadia dukena. Gogortasun, azken batian, eta garritxek asko zarrezago daria. Baina, bueno, eta gara da, eta horre egin, eta pagar da. Udaletxiare, jalaxe da, horan gaztatzen. Horko abadien etxia eskundua guztiz gaztota. Baina, bai, bai, hori da horko katuta, leku baten, hor, ari ziak eta gizert gana, eta jota segituan. Oso txarra da, arrixea. Hombre, kare arrixa bezalakoa, ergoi barren dauken bezalakoa, baina antxe dutelako. Eta arrixa eta bakuntza da. Eta ibarren zer duke abe arrixa. Eta han, izazi tatrak eta bere abe arrixakin, gaur egun handikan dikarritakoa, denizatea izan da hona. Eta ibarrik handi bai, arreatik arritakoa. Eta txarra zan, baina besterik etzegu honen, barekin. Javi, nahi zurpeste despane bat berba, arrez izan gain. Bueno, arrez izan hemen eko celebria zan. Eta sosten dutzen da, omen ikortan akitia. Ba, egin, edatzen da, arrez izan bat ez de, honi zerroren etxia. Zerba egitzu zerrora zertzen, nire galdixetan ikutze zana, aldoketa guzti. Horta behiko zerroren. Zagartu dira, nahiz eta, Gipuzkoan gondio, hainbat hausotan gehatzen dira, betiko antxe, haben jarriz, ez? Ba, haben, ba, ez da inguru bat ez. Zeso, zedonari txekikan, hortikan, atzekalde da, zoian, arrezisa. Zepa antzen da, horre etxia, etxagurretakoak esan gertan bezala, atzeratu zituzten ian, ba, zein zeben aprobetxau barrez izan. Ez da gero Regina benda bat. Regina? Regina, txera. Hor dago karka bat. Eh? Hor karka bat. Nik atzatean hasieran igual, kungo ziren da atzera o, itziarrek ebiz izan toki jan. Regina dauka barruan, dauka barrez izan. Azkenengo etxia, kukurak gauan da, moin pa, bero gaunaren, sartu zarozan, sati bat. Baina hori da, atzeratu nintzelako, ba hori egiteko, alako egitura, ba ikusten ditugun egitura. Hori bat ez behar, erregetxela pasatzeko, karrua eta, ba, atzatu dira. Asko zorrega osan, ez? Eta hor dao, ba,
arrastro bat. Nesteik ez, egisa, portua, eninduan, zinkotekua, hau barriztuta da. Baina egisa da, hori zala, dudingo, arrezisa, hori barriztuta da, ez da, hori zazoikoa. Artzen dana, hori gero, egizeben, onduztu, onduztu ez, ondaino, ekarri, lehen esan dut, hau. Endizatikan, ba, gora, hori barriztuta da. Baina, ja, ez da, zuek entzuna da, zua, zaitzkoran eta. Ino ez dakiz egin da, baina zer dan, baina danak egin. Bueno, dana zen, la doeta iru, koma iru doi sentimetro. Hor izan. Hala, hor duan, emengo etxe zarrak, hartzen badozu, doiola etxea, edo beste mentatak ikua, hau, eta, dira, zeikanakua. Zeikanak dira bost metro eta zeizen dut. Hori zuan esaten denan solar gora. Eta gero oso estuak, eta gero oso lutsiak. Aldan eta adeixen, bai ba, luzeran aprobetsatu behar. Zer da eta, terreno gutxi, hombre, badare errixiak hemen, ba ez dakit, urretxu uste du dara, eta beste batzua, eta beste batzure bai, deukena, amabitanako, jarrita, eure. Baina, erdiko edo arrezion barruan, eratze zan lekua be, agatua. Baina, amen, zora duzen, ba, bos eta zutu. Eta batzu gutxea, bai, ez? Eta horren arabea. Gero zepatzen da horretik. Arrexiak, arrexi barruko etxiak eta ez dauken modurik, ez, dadexak egiteko, ez daudekui, ez daud, dana dao arrexien kontra. Eta, bueno, modu bakarra zan, amen, bueno, amen, 1513an, erregaldian, udala hasi zan orubeak erregalatzen. Erregalatzen. Ja, errekalde kaleko garapena da sasoretakua. Hore, oin, ospitaleko etxigaleena, oin beste guztia, dara guntzian pikutara, eta hor dago barrisa. Beste kaldekua, mendikuak, ba, ja, eiteko zailago esan, eta aretek ez dira amaseikuak. Baina bai badira, zela eta antzera otin doli horretzak amazazpikua, eta esortzikua. Baina mila zaten batukokua ere bai. Orduan, errekalde egin zan, errekaldea, oso garrantzitua, errekaldea, gura. Eta ez errekaldekua, gaur egun guk ezagurtzen dugu atxuri, eta atxuritik gora goberako etxila eta komentatu duna, hori dena bete egin zan. Zeretikan garapen hori, hori demografikoki, jota gora, zauan lanakin eta zauan lanak, baina hemen ez dago aldekuri, ez zauan. Eta azkenean ba, antxe eta, bueno, desente, etxiak, etxituan, etxituan, aurretan, ez da bez, hori. Eta, bueno, nahizta errekaldian basaten, ez da, txedar. Erraeko errekaldia, erraekiko errekaldia, beti esan edo. Bueno, antxe esauan, pizkagaru zauan, pasarri bat, ino ez da bena gementu, eskigaga. Erdia duan, antxe onda, eskigaga. Beti, eta emengua, eta gainera, bere, alizenakin, da eskigagarrak, eta, ba, sasodonetan, amaguzkarren, amaseikarren, lehengo zatilean, pito.
Untzia, eskiaga, basak bila eta eskiaga karrak. Danak. Eta, horrela da, batzuk, ireu, kendet, beste batzuk, desaren. Hala xe. Bueno, norbete... Javi. Zubixak igual. Ba, prozentzia beti identidade kontua da, subixen, nua bakarra o bigarren nahi do, amehamei kontuki, nore bintzik egiten gaitu, ikutu bat gari bat enbe, espezial semara basala, ez? Osa, zema subi da, ozik, egon ditu, oke kalkulokoen, eta gero burkur bintzik gara, oze da, horre, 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 urregoa dana, hierro elkartea. Horre denak, ibai aldera zegoen bere ortua, bere garantza, danak. Gero, ba, beti gertatu izan da mogua, danak akapau. Baina, horre garantza. Eta emeikua ere bai. Eta hori, zubisa, zubisa, soinan, bergara etxetik, zeukan, bahatza, aurretikan, hor, alde batera, eta gero zuzen, baina hori indagoan, hori, zubixa da barrokoa, Lehenengo, hasta zarra, eso ingua, esan nahi dut, azpitikan ikusten da, Eta bestia, beste bi begi zaukazen, hori irukua zan, beste bi, ba, ufadaki, untzian pikutara, 1800 da, eta amalauan, amaseizan, azizan egitea, beste arri batekin. Hanen arri zekin da, hau da, egin da. Eta intzeren, begi batekua, are arri zekin. Eta irugarrena, eskuteuta da hona hori, baina azpitekan ikusten dena, emengoa da, ofika, zarra, baina ez da arri garrua. Da zar bat, baina da, amazortu, etxe igual, baina hortza. Baina bai, onbertsauen, hombre, portalak ortako zian, defentza, asegurtasuna emateko, azken batian. Eta, du, pobrezan, aurre jarri beharrian alako usakitia, eta, bai. Beste nematek zeo zen? Javi, egu gehixen harritxua denola maztarketa guztianetan ikusi duan eta gehixen harritxua dena, lehen ekan pentsamentutik igual, edo sorpresa bat izan dalako, edo... Ez, harritxu... Hori nahi duen, erdi arotik ez dira geratzen arrastori. Dena bada, oso gutxi. Adibidez ergo ibarrenen, ba, desente dago. Desente, bueno, ibarren gauza asko da. Hasi elizak abisekin, eta segi kortekin, adibidez. Zer da korta, zelak. Zelak abizu ezean, lehenko terrenuak zeukela ustarrixeakin, eta dana delimitatuta, edo... Eta ergoi barren gaur egun badade, kortak, bere arreizekin. Eta kortak datoz, auskalo. Auskalo. Goi erdi aroteke bat. Bai, bai. Da, Eta mantendu india. Mantendu india ere bai, ba, a ber, eraikin, erdi arokoa eraikinak, zelan bizarri, ba, antxe dauke, bere. Eta hemen pena bada. Amen. Kaldian, izan da, herri bat, bizkaren komplikatu bat bai, eta bai, fatxada hori, hori, arregitorreko tal, baina ostian ez da. Eta bada. Eta bada, esango dizu, eta ez du jakinko, bueno, peioa reta, eta dena reta, bai. Baina, argi mutila zertan. Nio gentsun do, argi mutila zertan.
Mutilarri bat ez, eh? Argi mutila zan, patrilla bat, burdinezko patrilla bat, barrako txiki bat, hogeita hamar zentimetro edo, karratu bat, eta sekulako usta iziakin. Paro, ustai. Eta zan, paretatik an, bueno, erditzik an, ipinian, egurrak, egurra egurtzi ondo, Arretesik iakin, gero zain iakin, hau da, balian horretxo horrekin eta, hori, ez egan, zuhartzen, garrak ere zuhan egartzen. Haz ez egan, kolore bat, bakori, orixia, eta hori txintxilizkatu itxezen, eta hori izan, argi motila, argiztatzeko, hori izan. Argi mutila juntza bat, nuhi zektor izan argindarra men, oindala egun eta hogei urte. Gutxi gora bera, pizkan lehen txugau. Zen baia, lau gizaldi. Lau gizaldietan, bueno, esan dutu gara, argi mutila ino ez dakit. Eta baserri izan dukuan argi mutila zer dukau ezertako ez, eta... Horreia, anedotarri. Javi, galera bat, Gipuzkoa mailan dauzen udalerri guztietatikan hau mapi hau badake hiriburuana, beste udalerri xiak, oso la luzen ko nobedadia da hori duan, eh? Hombre, ez dugu ezagutu, ezagutzen alako mapa da. Daukena dira, horre, oso eskematikua direna, azkenian dala kafe para todos. Me vale pa este pa l'otro, pa t'aquí pa l'altre. Ara, com és? Va, sabeu que benetan novedad de badala, sobre el nostre cuota, eh? Que tot qui és una ribeguina va, eh? Al xor va, es que tenia, eh?